Transakzioko onarpenarekin. Eta nik aipatzen dut jatorrizko proiektuak transakzio emendakinekin guztiaren bozketa. Eta orduan, hori, bi izan behar duten ala bat izan behar du. Nik bakarra bezala ez, baino nik hala ulertzen dut, pero Kasu hauetan Si quieres, si quieres. Una reivindicación. Ah, vale, vale. Parece que la Gracias. presenta enmienda, luego hay una enmienda transaccional que se presenta también, y hay que votar todas las enmiendas, y luego tú votas el texto con todas las enmiendas incluidas. Hay un dictamen. Tú votas el dictamen con las enmiendas. Idazkariak esaten duena. Bueno, igual pasatuko gea, baina el ROM en el 53 dice: serán transaccionales aquellas enmiendas que constituyen un acuerdo superador de discrepancia en relación con la propuesta de acuerdo o proposición que se vaya a presentar al pleno, sustituyendo a estos en sus términos. O sea, la transaccional sustituye a lo que ya se establecía en el proyecto original. Entonces, en ese sentido, entiendo que viene a ser como una nueva propuesta, que es el original con las transacciones. Hasta ahora todo lo que ha sobrepasado el dictamen de la comisión de la transacción siempre se ha votado. A mí me parece que al final tenemos un proyecto dictaminado, hay unas enmiendas de los grupos que no transaccional, que no deja de ser una enmienda transaccional, hay que votarla y luego todo junto. Ez dago inongo arazorik, osea, forma aldetik ere, osea, arazo suertatzen baldin bada, bozkatu daiteke ere transakzioko zuzenketa eta gero proiektua bere aldaketan. Horrela egin genuen aurtengo murrizketetan, ez? Osea, erdibidekoa, osea, bozkatu genituen aurkeztutako emendakinak, gero erdibidekoa bozkatu genuen eta gero proiektua bera bozkatu genuen, ez? No votamos así en... Bai. Ez dakit, ez? Bai, arazorik ez. Bueno, ba, plenoa hasi aurreko eztabaida ebatzita. Hasiera emango diogu 2024ko azaroaren 26ko osoko bilkurari. Eta lehendabiziko puntua gai ordenean ohi bezala aurrekoa akta da. Kasu honetan urriaren 29ko ohiko bilkurari dagokion akta, ez dagokion akta, ez dakite aktaren inguruan norbaitek zerbait esan nahi duen. Konforme, orduan onartuta geratzen da. Bigarren puntua ondorengo ebazpenen berri ematea da. Alkatetzarenak eta zinegotzi ordezkarienak 2854garren zenbakitik 3106garren zenbakira biak barne eta tokiko gobernu batzordearenak. Hauen inguruan norbaitek zerbait esateko. Konforme. Hirugarren puntua proposamena da udal garajeen hainbat kanon eta prezioak onartzea. Udal batzarrak 2014ko abenduaren 18ko osoko bilkuran onetsi zuen udalak Errenteria Garatuz Udal Sozietate Anonimoari eman zizkion kudeatzeko ahalmenak berreskuratzea, kontratazio eta ondare azpisailari zuzenki. Aipaturiko ahalmenen artean honako hau dago, emakidako erregimenean dauden garajeak. Emakidako erregimenean dauden garaje plazen prezioak urtero eguneratu behar dira, KPIren arabera igotzen dira eta emakidaren urteak pasatu ahala gutxitzen dira. Orain, 2025 urteari begira, kanonak eta prezioak eguneratu behar dira. Kontratazio eta ondareko aholkulari juridikoak txostena eman du. Kontratazio eta ondare departamentuaren ordezkariak proposamena egin du eta proposamena antolaketa batzorde informatzaileak alde diktaminatu du. Beraz, udal batzarrari ondorengo erabakiak hartzea proposatzen zaio. Bat, onartzea jarraian adierazten diren eta espedientean jasota dauden kanonak 2025 urterako. 50 eta 75 urteko lagapeneko erregimeneko garajeen kudeaketa eta mantenu gastuen kanona ohikoak eta ezohikoak. Udalaren garajeetan aparkalekuak eta trastelekuak aldi baterako erabiltzeko baimenaren kanona jabari publikoko ondasunak. Aparkalekuak alokatzeko prezioa, ondare ondasunak. Giltzak, txartelak eta aginte gailuak eskuratzeko ordaindu beharrekoa. Bigarrena, udaleko diru bilketa departamentuari eta kontratazio eta ondarea departamentuari jakinaraztea kanon eta prezioen onarpena. Hirugarrena, prezio eta kanon horiek 2025eko urtarrilaren batetik aurrera izango dituzte ondorioak. Eta laugarrena eta azkena, erabaki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea guztiek jakin dezaten eta dagozkion ondorioak izan ditzan. Eskerrik asko Begoña, puntu honen inguruan norbaitek zerbait esateko? Bai, Alderdi Sozialistak. Sí, bueno, en cuanto a este punto, hicimos una pregunta a la Comisión de Organización sobre esta subida, la subida del 10% que se plantea, y teniendo en cuenta que no nos convencen para nada las explicaciones que se dieron de por qué no se subió en los últimos años y por qué se sube ahora de golpe este 10%, pues no vamos a apoyar esta propuesta. Ados, konforme. Besterik ez badago bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak, 11 bozka, kontrako bozkak, 6 kontrako bozka, abstentzioak, 4, onartuta geratzen da. Laugarren puntua proposamena da, 2024ko urriaren 30erako, udalaren ondasun eta eskubideen inbentarioaren zuzenketa. 2023ko maiatzaren 24ko udalbatzaren erabakiaren bidez onartu zen 2023ko apirilaren 30eko datarekiko udalaren ondasun eta eskubideen inbentarioaren zuzenketa. Egun horretatik 2024ko urriaren 30 arte hainbat aldaketa egin dira inbentarioan. Bertan jaso diren arren udalbatzak onespena eman behar die horiei. Kontratazio eta ondareko aholkulari juridikoak txostena eman du. Ondare eta kontratazio delegatuak erabaki proposamena egin du eta antolaketa batzordeak alde diktaminatu du. Beraz, udalbatzarrari ondorengo erabakiak hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, onespena ematea 2024ko urriaren 30eko datarekiko udalaren ondasun eta eskubideen inbentarioaren zuzenketari, espedientearen eranskinean dagoena. Eta bigarren, Gipuzkoako Foru Aldundira bidaltzea inbentarioaren zuzenketa horren kopia bat, idazkari orokorrak baimendu eta alkateak emandako oniritziarekin. Eskerrik asko, Begoña. Begoña, puntu honen inguruan, laugarren puntu honen inguruan inork zerbait. Bale, bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak, 11 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 10 abstentzio, onartuta geratzen da. Bosgarren puntua proposamena da, 2025eko Errenteriako udaleko lanpostuen zerrenda onartzea. Lanpostu zerrendak euskal administrazio publikoek beren barne egiturak arrazionalizatu eta ordenatzeko baliatzen dituzten tresnak dira. Lanpostuen zerrendek funtzionarioentzat, lan kontratuko langileentzat eta behin-behineko langileentzat gordetako aurrekontu zuzkidura duten egiturazko lanpostu guztiak jasoko dituzte. Lanpostu zerrendak maiz eguneratu behar dira, hain zuzen udalaren antolamendu beharren araberakoa izan dadin. Ildo horri jarraituz, 2025eko ekitaldirako eguneraketak jasota geratu dira aldaketei buruzko azalpen memorian. Giza baliabideko arduradunak txostena egin du eta behin-behineko idazkariak oniritzia eman dio. Udal kontu hartzaileak aldeko fiskalizazio txostena egin du. Giza baliabideko delegatuak egindako erabaki proposamena antolaketa batzordeak alde diktaminatu du. Hortaz, udal batzarrari proposatzen zaio ondorengo erabakiak hartzea. Lehenengoa, onartzea 2025 urterako Errenteriako udaleko lanpostuen zerrenda. Hots, espedientean jasota dauden funtzionarioena, lan kontratu finkodunena, behin-behineko langileena eta denboraldi baterako langileena. 2024ko lanpostu zerrendarekin alderatuta dauden aldaketak proposamen honi atxikitzen zaion azalpen memorian jasota daude. Bigarrena, argitaratzea lanpostuen zerrenda Gipuzkoako aldizkari ofizialean, aurrekontua behin betikotasunez onartu ondoren. Eskerrik asko, Begoña. Bosgarren puntu honen inguruan inork iruzkinik. Ados, bozkatzera pasatuko gara. Aldeko bozkak, 11 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 10 abstentzio, onartuta geratzen da. Seigarren puntua proposamena da baita, 2025 urterako Errenteriako udalaren langile plantilla onartzea. Bai. Indarrean dagoen 2024ko plantillarekiko 2025eko langile plantillan egindako aldaketak azalpen memorian jasotzen dira. Giza baliabideko arduradunak txostena eman du eta behin-behineko idazkariak oniritzia eman dio. Udal kontu hartzaileak aldeko fiskalizazio txostena eman du. Antolaketako delegatuak egindako erabaki proposamena antolaketa batzordeak alde diktaminatu du eta hortaz udal batzarrari ondorengo erabakiak hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, oraingo langile plantilla ondorengo eran aldatzea. Batetik, ondoko lanpostuak sortzea. Funtzionarioak, 3 administrari laguntzaile, goi mailako teknikari bat, informatika teknikari lanpostuaren bigarren dotazioari dagokiona, goi mailako beste teknikari bat, kontu hartzailetzako goi mailako teknikari lanpostu berriari dagokiona, Erdi mailako teknikari bat, kontabilitateko erdi mailako teknikari lanpostu berriari dagokiona, euskera irakasle bat, erdi mailako teknikari bat, normalizatzaile teknikari lanpostu berriari dagokiona, laguntzaile tekniko bat, hizkuntza politika departamentuan sortutako dinamizatzaile lanpostu berriari dagokiona, teknikari laguntzaile bat, ikus-entzunezko eta eszenatokiko teknikari laguntzaile lanpostuaren dotazio berri bati dagokiona, 9 atezain eta 20 operari. Bestetik, ondoko lanpostuak kentzea, funtzionarioen artean administrari laguntzaile bat. Eta azkenik, ondoko lanpostuak iraungitzea, funtzionarioak dianak, 3 jakinarazle, 7 atezain eta 20 operari. Bigarren erabakia, onartzea 2025erako udal honetako langile plantilla organikoa espedientean jasota dagoena. Hirugarrena, aurrekontu dotaziorik gabe uztea aipatutako hilabetetan langile plantilla dauden ondorengo plazak hain zuzen datorren ekitaldian okupatzea ez dagoelako aurreikusia. Giza baliabideetako administrari bat, dotaziorik gabe, giza baliabideetako erdi mailako teknikari bat, 5 hilabete, informatika teknikari bat, dotaziorik gabe, 3 jakinarazle harreragile, dotaziorik gabe, kontu hartzailetzako goi mailako teknikari bat, dotaziorik gabe, kontabilitateko erdi mailako teknikari bat, dotaziorik gabe, ikus-entzunezko eta agertokiko teknikari laguntzailea, dotaziorik gabe, liburutegiko laguntzaile bat, dotaziorik gabe, zuzendari koordinatzailea, 2 hilabete, ingurumeneko erdi mailako teknikari bat, dotaziorik gabe, arkitekto bat, 5 hilabete, arduradun bat, obrak eta zerbitzu anitzeko arduraduna, dotaziorik gabe, beste arduradun bat, lorezaintzako arduraduna, dotaziorik gabe, pinturako ofizial bat, dotaziorik gabe, pinturako operari bat, dotaziorik gabe, 20 operari, dotaziorik gabe, berdintasun teknikari bat, dotaziorik gabe, administrari itzultzailea, dotaziorik gabe, teknikari normalizatzailea, 6 hilabete, dinamizatzaile bat, dotaziorik gabe, sukaldari bat, dotaziorik gabe, 9 atezain, dotaziorik gabe, udaltzaingoko komisario ordea, dotaziorik gabe, udaltzaingoko lehen agente bat, 2 hilabete, udaltzaingoko 4 agente, 2 hilabete, eta azkenik, laugarrena, argitaratzea langile plantillari dagokion testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean, beti ere 2025erako uda aurrekontua behin betikotasunez onartu ondoren. Eskerrik asko, Begoña. Seigarren puntu honen inguruan, inork iruzkinik, bale, bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 11 aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak, 10 abstentzio, onartuta geratzen da. Zazpigarren puntua, proposamena Errenteria Musikal Udal Erakunde Autonomoaren 2025eko langileen plantilla eta lanpostu zerrenda onartzea. Erakunde autonomoaren presidenteak 2025 urtean izan duen langile plantilla organikoa eta lanpostu zerrenda onartzeko proposamenak egin ditu. Gida batzordeak 2024ko azaroaren 13an onartu zituen. Errenteria Musikaleko zuzendari administratzaileak gaiari buruzko memoria egin du eta bertan 2025eko plantilla organikoan eta lanpostuen zerrendan sartu diren aldaketak aipatzen dira. Giza baliabideko arduradunak txostena egin du eta behin-behineko idazkariak oniritzia eman du. Udal kontu hartzaileak fiskalizazio txostena egin du. Giza baliabideko delegatuak erabaki proposamena egin du eta antolaketa batzordeak alde diktaminatu du. Hortaz, udal batzarrari ondorengo erabakiak hartzea proposatzen zaio. Lehenengoa, oraingo langile plantilla ondorengo eran aldatzea. Ondoko plazak sortzea funtzionarioen artean 2 musika irakasle, bat piano eta bestea flauta irakaslea. 3 arte irakasle. Bestetik ondoko plazak kentzea funtzionarioenak, 4 musika irakasle, tronboi irakaslea, flauta irakaslea, akordoi irakaslea eta piano irakaslea. Bigarren erabakia, onartzea 2025erako Errenteria Musikal Udal Erakunde Autonomoaren plantilla organikoa espedientean jasota dagoena. Hirugarrena, onartzea 2025garren urterako Errenteria Musikal Udal Erakunde Autonomoaren lanpostu zerrenda. Hots, espedientean jasota dauden funtzionarioena eta lan kontratupeko langileena, 2024ko lanpostu zerrendarekin alderatuta dauden aldaketak proposamen honi atxikitzen zaien azalpen memorian jasota daude. Eta laugarren eta azkena, argitaratzea plantilla organika eta lanpostuen zerrendari dagokion testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean beti ere 2025erako aurrekontu behin betikotasunez onartu ondoren. Eskerrik asko, Begoña, zazpigarren puntu honen inguruko iruzkinik, bozkatu egingo dugu, aldeko bozkak, 11 aldeko bozka, abstentzioak, kontrako, bale. Abstentzioak 10, altxa eskuak mesedez, bai, abstentzioak 10, bale, onartuta. geratzen da. Eta zortzigarren puntura goaz, 2025 ekitaldirako Errenteriako Udalaren aurrekontu orokorrari hasierako onespena ematea. Hemen ondo iruditzen baldin bazaizue, lehendabizi azalpen erronda bat edo aurkezpen erronda bat egingo genuke, osoko Alderdi Sozialistak aurkeztutako osoko zuzenketarena, EAJk aurkeztutako emendakinena, PPk aurkeztutako emendakinena, eta ondoren transakzionatutakoa eta jatorrizko proposamena. Bai? Ondo iruditzen baldin bazaizue, aurkezpen erronda bat egingo dugu, dauden proposamen desberdinak mahai gainean jartzeko. Hurrenkera litzateke Alderdi Sozialistak osoko zuzenketa aurkeztea eta ondoren EAJ, PP eta transakzionala. Bale? Vale. Bueno, habitualmente suele haber una defensa del dictamen, pero bueno. Bueno, idazkariaren txostenean horrela dator, eh? Perfecto. Bueno, arratsalde on guztioi. Desde el Grupo Municipal Socialista hemos presentado una enmienda a la totalidad a los presupuestos para 2025. Lo hacemos con un profundo sentido de responsabilidad hacia la ciudadanía de nuestro municipio, porque estos presupuestos, en nuestra opinión, no están a la altura de las necesidades reales de Rentería ni del momento que vivimos. En nuestra opinión, estos presupuestos carecen de ambición, carecen de visión de futuro y lo que es más preocupante, carecen de compromiso con los proyectos y objetivos que el propio Gobierno comprometió hace menos de un año en el plan de mandato 2023-2027. Estamos ante un ejercicio de incumplimiento que no solo afecta a la credibilidad del equipo de gobierno, sino también al desarrollo de nuestro municipio. Como decía, estos presupuestos no aportan soluciones reales a los problemas más acuciantes de Rentería. En nuestra opinión, vemos insuficiente el presupuesto destinado a áreas prioritarias como son la vivienda, como puede ser el desarrollo económico o dar soluciones a los problemas de movilidad o aparcamiento que tiene el municipio y sobre todo los barrios. Barrios como Beraun, Galtzaraborda, Capuchinos, Iztieta siguen enfrentándose a problemas estructurales que en nuestra opinión no encuentran respuesta en este presupuesto. Problemas que afectan directamente a la calidad de vida de vecinos y vecinas de los barrios y que merecen ser abordados directamente. Algunas partidas además se visten con nombres rimbombantes como Auzo Bihotzak, Capuchinoak, como si estuviéramos hablando de intervenciones estratégicas en los barrios, y luego en realidad cuando vas a la literatura del presupuesto se trata de acometer obras de reparación o llamarle a otras partidas como Plan Galtzaraborda para la construcción de una guardería, por cierto, plan que a día de hoy no tenemos ninguna noticia, no se ha dado cuenta a este pleno ni en las comisiones sobre ese plan, pero eso sí, se viste la partida presupuestaria como Plan Galtzaraborda. Y luego, además, vamos a las comisiones, la Comisión de Ciudadanía, a preguntar sobre detalles concretos de la planificación de esa obra y, bueno, poco más que no se nos dan datos o no se conocen, al menos eso es lo que parece. Por otro lado, nos parece preocupante, y esto no es una cosa de este año, es algo que hemos venido comentando en diferentes presupuestos, la situación del Departamento de Medio Ambiente. En un momento en el que todas las administraciones se están volcando en hacer frente a la crisis climática, nos encontramos con un recorte del 50% en el presupuesto ordinario del Departamento de Medio Ambiente. Este recorte incluye además una drástica reducción de la partida destinada a energías renovables, que disminuye en un 85%, afectando gravemente a la capacidad del ayuntamiento para impulsar proyectos de transición energética y sostenibilidad. Esto se ha intentado maquillar porque se ha incluido en el presupuesto de medio ambiente, por ejemplo, las obras de Ereñozu, cuya concesión se dejó caducar hace años y se han tenido que acometer una renaturalización. O también se maquilla incluyendo las subidas de las aportaciones a la Mancomunidad de San Marcos. Pero en realidad, si quitas esas variables de los dos presupuestos, el presupuesto ordinario del presupuesto del Departamento de Medio Ambiente se reduce en un 50%. Por tanto, consideramos que hay una clara falta de inversión en políticas de sostenibilidad. Otro de los motivos principales por los que hemos decidido presentar esta enmienda a la totalidad es el flagrante incumplimiento de los compromisos adquiridos por el Gobierno en el plan de mandato 2023-2027. Recordamos que ese plan de mandato fue aprobado hace menos de un año, que el anterior presupuesto no pudimos contar con este plan de mandato para poder debatir el presupuesto del año pasado, y este año ya vemos que hay un incumplimiento flagrante. Este plan de mandato incluía proyectos específicos comprometidos que no se han reflejado en este presupuesto 2025. En la pregunta registrada el pasado 6 de noviembre solicitamos al equipo de gobierno que aclarara cómo se reflejaban en el proyecto presupuestario las acciones comprometidas para 2025 y en qué partidas se encontraban recogidas. El plan de mandato, como todos sabemos, incluye unos compromisos presupuestarios o económicos y, por tanto, el ejercicio lo veíamos lógico, es decir, cómo esos compromisos se han incluido en el presupuesto 2025. A día de hoy seguimos sin una respuesta, lo que no solo demuestra una falta de transparencia, sino también un absoluto desinterés por incumplir lo comprometido. Como decía antes, el plan de mandato, aprobado hace menos de un año, incluía compromisos para 2025 que han sido ignorados, como la inversión de 100.000 euros en políticas de vivienda para abordar la crisis habitacional y limitar el uso de viviendas turísticas, la creación de una zona deportiva anexa a las piscinas de Beraun, el desarrollo del plan especial del comercio de Beraun, el proyecto de revitalización comercial de Iztieta Ondartxo, la redacción del proyecto para transformar el parque de Galtzaraborda, la conexión de la plaza de Conde de Peñaflorida con el casco antiguo, la puesta en marcha de una residencia para estancias culturales, la creación de Familia Gunea en Ondartxo, todos proyectos comprometidos que no aparecen en este presupuesto. Por si fuera poco, el proceso de aprobación de este presupuesto ha estado marcado por la desorganización y la falta de respeto hacia la oposición. El presupuesto fue presentado en comisión el pasado 4 de noviembre. El Grupo Municipal Socialista analizó la propuesta con el objetivo de trasladar una serie de preguntas para aclarar aspectos importantes del documento, teniendo en cuenta además que teníamos muy poco tiempo, porque para este presupuesto se ha decidido adelantar su aprobación al pleno de noviembre. Y además se nos dio una fecha, que esa es otra cosa que podríamos debatir, del 15 de noviembre para presentar propuestas. Como decía, estas preguntas fueron registradas formalmente el 6 de noviembre, cumpliendo con todos los procedimientos establecidos, y no se recibió una respuesta hasta el 18 de noviembre, apenas 2 días antes de la comisión donde se aprobó el presupuesto. O es una demostración de que no hay ninguna voluntad de negociar con el segundo grupo, o es una muestra gravísima de desorganización en la gestión municipal. Cualquiera de las dos opciones es inaceptable en un asunto tan importante como son los presupuestos, la principal herramienta de planificación económica de Rentería. Dicho esto, terminar reiterando que estos presupuestos representan una oportunidad perdida para construir una Rentería más ambiciosa, más sostenible y más cohesionada. Frente a esta falta de proyecto y de visión, reafirmamos nuestro compromiso de trabajar por un municipio que responda a las verdaderas necesidades de su ciudadanía. Por eso presentamos esta enmienda a la totalidad, con la esperanza de que este debate sirva para replantear prioridades y construir un proyecto presupuestario que esté a la altura del municipio. Eskerrik asko. Eskerrik asko Alderdi Sozialistari, segidan EAJren txanda litzateke emendakinekin. Bai, arratsalde on guztioi, eskerrik asko. Aurkeztutako zuzenketa partzialen berri ematera pasako naiz. Adierazi den bezala, gobernu taldeak azaroaren 4ean aurkeztu zizkigun oposizioko taldeei aurrekontuak, 2025erako aurrekontuak, behin bilera hori edukita, 10 eguneko epea, 2 asteetako epea zabaldu zitzaigun oposizioko taldeei proposamenak egiteko. Guk behin proposamena, udal gobernuaren proposamena aztertuta, hainbat proposamen edo zuzenketa planteatu genituen, batik bat, gabezia batzuk antzeman genituelako aurrekontuan eta horiek hobetzeko helburuarekin, gure ekarpenak egin genituen. Uste dut hasiera batean guztira 12 ekarpen izan zirela, gobernu taldearekin partekatzeko aukera izan genuen. Aurkeztutako zuzenketak departamentu ezberdinei eragiten zien, ez ziren Departamentu bakar batean zentratzen, behin bilera edukita eta proposamenen inguruan hitz eginda, hauetako batzuk martxan zeudela jakiteko aukera izan genuen, bileran bertan adierazi genion bai ogasuneko zinegotziari, bai bertan zeuden zinegotziei, proiektu hauen berri batzordetan ematea gustatuko litzaigukela, horrela erantzuna izan zen, baiezko erantzuna jaso genuen, eta nik uste dut guztiontzako lagungarria izango dela proiektu hauen berri edukitzea, benetan interesgarriak direlako. Hortik aurrera, negoziazio prozesu bat ireki zan, gero aurrerago azalduko dan erdibideko zuzenketa batzuk aurkeztera iritsi gera, eta hortik aparte, guk hiru zuzenketa mantendu ditugu mahai gainean, alde batetik zahartzaro aktiboa sustatzeko udal programa garatzea, guk hemen udalari eskatzen dioguna da nolabait lidergotza udalaren gain hartzea, ez uztea bakarrik jubilatuen dinamizazioaren eskutan. Hemen ikusten ulertzen dugu, ikuspuntu ezberdina daukagula gaiaren inguruan, bestetik adieraztea ere bai guk aurreko urtean planteatu genula jubilatuen diru laguntza igotzea, aurten ikusi dugu diru laguntza hori handitu dala eta pozten gaitu hori horrela aurkitzeak, baina bai eskatzen genion udalari nolabait bere eskumena denez, berak lidergotza hartzea. Bestetik, bigarren zuzenketa, gazteen emantzipaziorako bideratutako udal baliabideen ebaluazio jarraitua planteatzen dugu, batik bat, ulertzen dugulako emantzipaziora bideratutako baliabideak behar bezala edo beharrei behar bezala erantzuten dioten jakitea ezinbestekoa dela, azken finean, udal publiko, barkatu, diru publikoarekin kudeatzen diren, zerbitzuak izan da eta diru laguntzak izan da, ulertzen dugu, beharrei behar bezala erantzun behar dietela eta zuhurtziaz erabili behar dela, eta ez bada horrela, nola hobetu daitezkeen, indarrean dauden edo martxan dauden programa hauek helburu horiekin helburuak bete ditzaten. Bai, ze ulertzen dugu, gazteen emantzipaziorako diru laguntzak, igual ez dula bere helburua behar bezala betetzen bere exekuzioa ikusita, ikusi beharko da zer dagoen horren atzean, eta ziur gaude prest egongo dala gobernu taldea ere hori aztertzeko, eta guk gure eskua zabaltzen diogu, bidea egiteko eta ahal den neurrian, gure ekarpenak egiteko. Eta azkenik, teknologia berrien erabilera egokirako prebentzio eta sentsibilizazio kanpaina aurrera eramatea proposatu genuen. Ez banago oker, 2024ko urtarrileko osoko bilkuran teknologia berrien inguruko mozio bat, onartu zan udalbatza honetan, pixka bat bertan adierazi zen, kezkarekin bat eginez, sentsibilizazio kanpaina hau proposatu dugu, prebentzio kanpaina hau proposatu dugu, ulertzen dugulako, interesgarria izan daitekeelako, behin, udalbatzan onartutako mozio bat izan da, erramintak martxan jartzea aurrera eramateko jakinda zein dan egoera. Eta hauek dira gure taldeak aurkeztutako zuzenketa partzialak. Eskerrik asko, Eli. PP ko bozeramailearen emendakinen txanda da. Sí, hola, muy buenas tardes a todos. Totalmente de acuerdo con lo que acaba de decir el Grupo Socialista. No estamos totalmente de acuerdo con el presupuesto general. Nos parece poco ambicioso. En Rentería faltan muchas viviendas, falta esa política de visión de poder generar nuevos espacios para construir viviendas para que las personas no se marchen de Rentería y sigan viviendo en su pueblo. No todos cabemos en el centro, no se puede vivir todo el mundo en el centro y hay que ampliar esa habitacionalidad que nos hace falta en Rentería. Aparte, he propuesto las diferentes supresiones en los programas, por ejemplo, la actuación en prevención de residuos de 40.000 euros, que directamente es recoger, más que nada parece un chiringuito, para alguien que vaya recogiendo la comida, cuando realmente lo que hay que hacer es encargar la comida justa en los comedores de los colegios. No se puede andar tirando la comida hoy en día. Si hay 100 niños, pues esos 100 niños que van a ir al comedor, si sus padres no han dado el aviso de que no van, tendrán que hacerse cargo sus padres de esa comida y tendrán que de alguna forma organizarse el colegio. No puede que que desde el ayuntamiento tengamos ese cargo. Supresión, por ejemplo, del programa, la partida área recreativa Listorreta, con la necesidad que tiene, son 20.000 euros en ayudas sociales, pues la partida, pues, esta no tiene por qué estar tampoco. La del coche compartido con 5.000 euros, pues, hay que fomentar muchísimo más lo que es el uso del transporte público para descarbonizar lo que podamos, porque estamos llegando a unos niveles que lo estamos viendo todos. La supresión del programa Restauración Ambiental, Biodiversidad, Montes y Ríos de 50.000 euros, ya que estos trabajos es competencia directa de la Diputación Foral de Guipúzcoa. Sí que consideramos que tiene que haber un aumento en el programa Desarrollo Plan de Acción Río Oyarzun de 5.000 euros, porque es necesario que se ejecuten más acciones de desarrollo. Supresión del programa Cambio Climático, Desarrollo, Inversión, de Desarrollo PAES Inversiones, porque esta partida carece de transparencia. Y bueno, ya lo habéis leído todos y no especifica acciones, de ningún tipo. Supresión del programa 17.210 de la partida Cambio Climático Desarrollo PAES de 15.000 euros, que esta partida, bueno, aunque ya se ha dicho que, ¿no, que lo que tenemos, pues bueno, no es transparente, no sabemos exactamente para dónde van a ir esos 15.000 euros. Supresión en el programa 425 de la partida de ayuda a la comunidad energética Elkierri, que al final es para un grupo de personas. O sea, genera, vamos, es que representa una desigualdad para todo el resto de los ciudadanos que no, o sea, a unos sí y a otros no. Entonces, pues bueno, el que se quiera hacer, evidentemente, una comunidad energética la puede generar perfectamente de forma particular, sin ningún tipo de ayuda municipal. Para eso también han estado las ayudas del IDAE. Bueno, y sí que creo que se debe de mirar hacia adelante en lo que es la energía de autoconsumo, sobre todo para los autoconsumos de los edificios municipales, ascensores, semáforos. Claro, todo consume. Ya vimos en los impuestos que teníamos una partida, creo recordar que era de 10.000 euros por la venta de energía de generación fotovoltaica. Claro, esos 10.000 euros, si sobra tanto dinero, porque al final una energía que se vende a la red es una energía que no se ha autoconsumido, no está bien dividida o bien, no están bien realizados los contratos para que directamente a 2 kilómetros lineales de cualquier instalación de autoconsumo que sea del ayuntamiento se pueda directamente autoconsumir. O sea, eso no está bien hecho. Y lo que sí proponemos es la creación de un programa para la instalación en cinco, pues bueno, pues he propuesto 5 instalaciones, por ejemplo, en el Parque Zamarreño, en las proximidades del Fuerte Aramendi, en las proximidades de Eguilutze de Rentería y Castechea, en el Koldo Mitxelena y en Don Bosco, la instalación de mini aerogeneradores eólicos, que bueno, pues ayudaría muchísimo también a la compensación del gasto continuo de energía por parte de los servicios municipales. También creo que, habría que instalar muchos más puntos de recarga de vehículos eléctricos. Hay muchas personas que viven en Rentería que no tienen garaje cerrado, no tienen la opción de poder comprarse su vehículo eléctrico para, pues bueno, pues, ahorrar, y ya no solo ahorrar, mirando al año 2045, que es donde vamos a llegar, para la descarbonización del País Vasco, de la comunidad autónoma vasca, claro, se nos queda en un quiero y no puedo. O sea, no les damos opción a poder avanzar en ese sentido. Entonces, sí que creo que habría que darle una vuelta de tuerca. Yo todas las modificaciones, ampliaciones, menos el descuadre de los 750.000 euros, que más o menos sería una partida que ahora mismo queda plazo para presentación de proyectos en fondos europeos por la innovación de este tipo de instalaciones. Al final son instalaciones innovadoras con aerogeneradores de eje vertical para entornos urbanos y al final, quitando una partida de 15.000 euros que no está, que según la TROE, la agenda local, que ya tenemos un compromiso de 3 años, que no me parecía bien, bueno, queda un descuadre de 17.000 euros, o sea que en todas las partidas que he propuesto. Así que, bueno. Eskerrik asko, Antonio. Gracias. Eta segidan hitza emango diot Ogasuneko zinegotziari. Kaixo, arratsalde on guztiori. Bueno, egingo dut orain aurkezpena pixka bat aurrekontuen gure hasierako proposamena, eta gero ere transakzionatu duguna gobernu taldeak EAJ alderdiarekin. Denok dakigunez, 2025eko aurrekontu hau dela aurrekontua planteatzen duguna gutxi gora behera 78 milioi euroko aurrekontua izatea. Iazkoa baino 2,43% handiagoa. Proposamenak azken urtetako goranzko joera eusten dio, bai esan behar da igual igoera leunagoa da, batez ere, udal finantzaterako foru funtsaren aurreikuspenak erlatiboki baxuago direlako, eta baita ere Next Generation funtsak hurrengo urte izango dela ja azken fase sartzen direlako, eta diru laguntza batzuk ja bukatzen ari direla. Hala ere, udal ogasunaren bilakaera positiboak eta proiektu garrantzitsuetarako aurreikusitako diru laguntzek udalaren aurrekontu sendotasuna indartzen dute eta gasturako gaitasun handiago lortzen dute. Planteatzen dugun proposamena daka, oinarritzen da lau erronketan, eta hasiko naiz pixka bat adierazten ze proiektu aurreikusten ditugu, esanguratsuenak badaude pila bat, baina behintzat denok ikusteko zeintzuk dira igual guk azpimarratzen ditugu. Alde batetik hiria berrordanatzeko proiektuak areagotzea, hor planteatzen dugun irisgarritasun eta mugikortasun vertikaleko proiektuak bultzatzen jarraitzea, Pontika Luis Mariano lotuko dituen igogailua eraikiz, Pontika Igantzi ardatzen barruan. Proiektu honetarako 700.000 euro aurreikusi dira aurrekontuan. Auzoak hobetzen jarraitzeko proiektu garrantzitsuak jasotzen dira baita ere, hala nola Beraun planaren azken fasea, Galtzaraborda planaren hasiera haurreskola berri bat eraikuntzarekin, Iztieta hondartzako hiltegia birgaitzeko lanak, eto Gaztainon behe aldapa eraberritzeko proiektuaren idazketa eta auzoak hobetzeko beste proiektu batzuk baita ere jasotzen direla hor bertan. Gainera, hiri garbiketako eta hondakin bilketarako lanak ere indartu egiten dira, udal aurrekontutik 4 milioi euro bideratzeraino. Beste lerroa da babes soziala handitzea, babes soziala indartzen jarraituko dugu, gizarte zerbitzuen aurrekontuak handituz, 2024an baino 7,4% gehiago. Alde batetik, adineko pertsonengan jartzen da begirada, nahiz eta ez den bakardadearen prebentzioa landuz eta etxez etxeko arreta zerbitzua nabarmen indartuz. Eta bestetik, Fini Rubio eraikina definitzeko prozesuari ere jarraipena emango zaio exekuzio proiektuaren kontratazioarekin. Beste ardatz garrantzitsua da guretzat trantsizio ekologikoaren sakontzea, eta azpimarratzekoa da ingurumenari dagokion aurrekontua nabarmen handitu dela, zehazki, 2024an baino 25% gehiago. Igoera hori Ereñozuko presa eraistean eta hondakinen kudeaketan hobetzen jarraitzeko apostuan ondorioa da. Eta hortarako ere, gutxi gora behera 500.000 euro aurreikusten dira hondakin bilketa eta zerbitzua hobetzeko inbertsioetan. Energia berriztagarriei dagokionez, energia aurrezteko neurriak bultzatzen jarraituko da, argiteria publikoa berrituz besteak beste. Gainera, 800.000 euro bideratuko dira berdegune berriak sortzera, hala nola Barandiaran parkea eraikitzea, zeina gauzatzeko lana martxan daude, eta baita Arramendi parkearen berrantolaketa ere. Atal hontan bukatzeko, mugikortasun jasangarria bultzatzeko helburuarekin, Askatasunaren Martiria kaleko aparkaleku berria ere sortuko da, Oliveta auzoko bizilagunei eta Renfeko geltokiari zerbitzua emango diena. Garraio publikoaren arloan laguntzak mantentzea ere jasotzen du proposamenak. Eta azken lerroan kulturari bultzada berri bat ematea, eta azpimarratzekoa da, lan ildo hontan, egiten duguna aldeko apostu bat, 3,6%ko aurrekontu igoerarekin, eta baita ere Altzaten ahotsaren eta musikaren etxea eraikitzeko lanei, ekiteko aurrekontu aurreikuspena ere. Hori izango zen igual lehengo proposamena, baita ere prozesuaren aldetik, gauza batzuk hartu dira edo atera dituzue hemen, baina pixka bat ere nik, komentatu nahi nuen aurrekontuaren proposamena aurkezpen bat egin dela, egin zen azaroaren hasieran, galderak egiteko eta zalantzak argitzeko aukera egon da, bai saio hortan eta bai zuzenean zinegotzi bakoitzari. Ireki genuen epe bat proposamenak aurkezteko eta gainera, nik uste dut malgua izan garela epeekin prozesu osoan zehar. Gobernu taldearen aldetik beti egon gea irekita ekarpenak jasotzeko eta egindako aurrekontuen proposamena hobetzeko. Eta zentzu horretan, eta hoi sartuko naiz, nolabait, transakzionalarekin, alderdi jeltzaleak proposatu zituen 12 proposamenetatik gehienak txertatu ditugu, iruditzen zaigulako aberesten zutela hasierako planteamendua. Horregatik gobernu taldea eta E A Jk aurkeztu dugu proposamen bat, proiektu, zerrenda hauek, inkorporatzeko, baita ere aurrekontuan, eta dira hauek, orain azalduko dizuet, dela alde batetik EIT eta birgaitze lanetako diru laguntza herri guztia zabaldu, gehienez 10 etxe bizitza dituzten etxe blokeen kasutan, eta aurrekontua, 150.000 eurotaka handitzea. Herriko puntu beltzen eguneraketa egiteko 50.000 euroko partida txertatzea, berdintasun planean jasotan dagoen ekintza bat dela. Herrian dauden etxebizitza hutsen azterketa egiteko 25.000 euroko partida txertatzen da ere bai. Lehen sektoreko ekoizleen produktuak merkaturatzeko bideak errazteko 60.000 euroko partida bat txertatzen da, kontuan hartuko direlarik lehen sektoreko eragileekin udala lantzen ari den plangintzaren ondorioak. Baita ere, Fanderiako padel pistak estaltzeko 120.000 euroko partida txertatzen da, eta, baita ere, destakatu nahi du baita ere, Udal Gobernuak eta E A Jk izendapetutako akordioan, legegintzaldi honetan Bontika Luis Mariano plaza eta Igantze lotuko dituen igogailuak egitea ere adostu dugula. Guztira, destinatuko dira, gutxi gora behera, 400 mila euro. Eta hori dira bi proposamenak. Eskerrik asko, Eneko. Aurkezpen guztiak edo proposamen guztiak mahai gainean jarrita, ondo iruditzen baldin bazaizue, eztabaida erronda zabalduko dugu ohi bezala, eta kasu honetan txikienetik handira, P P-ren txanda litzateke. Sí, bueno, la propuesta, que al final parece que se puede quedar, que es la de la instalación, ¿no?, de estos, o por lo menos, ver, ¿no?, la posibilidad de la instalación de aerogeneradores en entornos urbanos, que es lo que, pues bueno, en esos 5 puntos claves. Y con el resto, ya lo he dicho, no me parece un presupuesto, vamos, como para, como se dice vagamente, echar cohetes. Es un presupuesto normalito para pasar el trámite y poco más. Gracias. Eskerrik asko, Antonio. Podemosen txanda da. Arratsalde on guztioi. Nosotras vamos a apostar por hablar de propuestas, de proyectos, de diálogo y de las necesidades de la ciudadanía de Rentería. Desde Podemos Errenteria creemos firmemente en que la aprobación de los presupuestos de este ayuntamiento ha de ser vista como una oportunidad para construir una sociedad más justa, más equitativa, feminista y aterrizada a las necesidades y retos de la ciudadanía de nuestra villa. La propuesta que hoy presentamos mantiene esa línea ascendente con un incremento que consolida la solidez presupuestaria que tiene este ayuntamiento y afianza también una mayor capacidad de gasto. Como el concejal de Hacienda ya ha explicado, y todo lo que es relacionado con las cantidades, no nos queremos detener ahí, nos vamos a detener en el para qué de estos presupuestos. Ese va a ser nuestro enfoque de hoy. Entendemos que la aprobación de los presupuestos municipales para Errenteria requiere un enfoque estratégico, participativo y que permita afrontar todos los grandes retos que nosotras y nosotros ya tenemos identificados, priorizando siempre, y esto lo quiero matizar y aparecerá en nuestra defensa varias veces, nosotras vamos a priorizar siempre el beneficio de la ciudadanía. Proponemos los siguientes argumentos y criterios para avanzar en el consenso necesario. Con estos presupuestos queremos dar respuestas a cuatro grandes retos, como ya han explicado anteriormente: intensificar proyectos de regeneración urbana, aumentar la protección social, profundizar en la transición ecológica y dar un nuevo impulso a la cultura. Cuando hablamos del primer reto, de la regeneración urbana, entendemos que es un reto fundamental para mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos y de nuestras vecinas, y proponemos destinar recursos a la rehabilitación de espacios públicos, a trabajos de limpieza urbana y recogida de residuos, a la mejora de la accesibilidad y a la creación de nuevas zonas verdes o a la mejora de las zonas verdes que actualmente tiene nuestra villa. Esto no solo va a mejorar nuestro municipio, sino que también entendemos que va a promover un entorno más saludable y sostenible. Y estos presupuestos nos van a permitir seguir trabajando en una regeneración urbana inclusiva, feminista y verde, asegurando que todos los barrios se beneficien de estas inversiones. Hablamos de un segundo reto, que es reforzar la protección social. Entendemos que es primordial reforzar nuestra red de protección social. Proponemos aumentar las partidas destinadas a servicios sociales, a ayudas a familias en situación de vulnerabilidad, y ponemos una mirada especial en las personas mayores, trabajando la prevención de la soledad no deseada y reforzando el servicio de atención domiciliaria de una manera importante. La protección social no es una cuestión solamente de justicia, sino una inversión en el futuro de Rentería, ya que una sociedad más equitativa es una sociedad más fuerte y resiliente. Hablamos de un tercer reto, que es la transición ecológica, y aquí entendemos que la lucha contra el cambio climático es uno de los mayores desafíos de nuestro tiempo. Los presupuestos incluyen medidas concretas para avanzar en la transición ecológica, promoviendo energías renovables, la movilidad sostenible y la gestión eficiente de nuestros recursos. Estos presupuestos hablan de la restauración ecológica, de mejora en la gestión de residuos, de impulsar energías renovables, de mejorar espacios verdes urbanos, del impulso de la movilidad sostenible en nuestro municipio y de mantener las ayudas para el transporte público. Entendemos que esto es apostar por un modelo de desarrollo sostenible, porque no solo protege nuestro entorno, sino que también genera empleo y oportunidades en sectores emergentes. Hablamos de un cuarto reto, que es reforzar las líneas de trabajo existentes en cultura. Y aquí, bien sabido es de todo, que la cultura en Errenteria es un pilar fundamental de nuestra identidad y de cohesión social. Es una herramienta poderosa de concienciación y de movilización. Proponemos aumentar la inversión en programas culturales, apoyando a artistas locales, fomentando el acceso a la cultura para todas. La cultura no solo enriquece nuestras vidas, sino que también puede ser un motor, y es un motor económico para Errenteria, atrayendo y promoviendo también la creatividad. Me quiero detener aquí en nuestra voluntad, en la del equipo de gobierno, en llegar a acuerdos con la oposición. Desde Elkarrekin Errenteria entendemos que los retos de Errenteria requieren un enfoque colectivo y estratégico que trascienda los colores políticos, y así lo hemos hecho. Se ha trabajado con la oposición para buscar consensos amplios que prioricen el interés general y el beneficio de la ciudadanía. Creemos en la política del diálogo y de la colaboración y, en consecuencia, abrimos un espacio de diálogo para identificar puntos en común basados en el análisis de las necesidades ciudadanas y de la viabilidad económica de las propuestas. Como fruto de este diálogo, la incorporación en el presupuesto de la mayoría de las propuestas que planteó EAJ-PNV, propuestas que entendemos que complementan y refuerzan este presupuesto. No es cuestión de votos. Es cuestión de altura política y de tener claro el para qué y el para quién es este presupuesto, y es para la ciudadanía de Rentería. Mila esker. Eskerrik asko, Maite, EAJren txanda. Bai, arratsalde on berriro ere. Bueno, lehenik eta behin tarte bat eskainiko diot adostutako erdibideko zuzenketei. Bueno, azaldu den bezala hainbat zuzenketa dira. Eite eta Birgaitzen lanak herri osora zabaltzearen proposamena ez dut uste inorri sorpresa harrapatuko dionik, behin eta berriro eskatu dugun proposamen bat izan da aurrekontuei dagokionez, ikusita, eraikinen inspekzio teknikoak egitea derrigorrezkoa dela 50 urtetik gorako etxebizitza guztientzako. Bestetik, Fanderiako padel pistak estaltzea ere ez da lehenengo aldia eskatzen duguna. Guk beste proposamen bat egin genuen hasieran, kirolaren inguruan, o kirolarekin zerikusia zuena, alde garrantzitsua delako guretzako, errenteriarren, bizitza osasungarriaren aldeko apustua egitea. Bestetik, emakumeentzako hiri segurua garatzea ezinbestekoa da, denak libre kaletik ibili nahi badugu, beldurrik gabe, eta dauden, puntu ilunak behintzat ez daitezen hain ilunak izan. Lehen sektoreko ekoizleen merkaturatze sistemak hobetzea ezinbestekoa iruditzen zaigu, lehen sektorearen aldeko apustua egiten baldin badegu, eta are gehiago beraiek egiten dituzten ekarpenak kontuan hartuta baldin bada, nola ez. Eta etxebizitza hutsen azterlana, behin eta berriro eskatu dugun azterlan bada, azkeneko aldiz aurreko ordenantza fiskalen, aurkezpena egin genuenean, eta, behintzat, jaso da. Gure posizioa aurrekontuei dagokionez abstentziora joko dugu, ez dugu aldeko bozka emango aurrekontuei, eta, bi arrazoietan oinarritu gara abstentziora jotzeko. Batetik, ez direlako gure aurrekontuak, ez dira guk aurkeztuko genituzkeen aurrekontuak, hainbat gabezia antzeman genituen eta gure proposamenekin horiek nolabait, konpontzen edo bideratzen saiatu gara. Eta bestetik, hainbat partidek ere kezka sortzen digute. Ez dutelako guri gustatuko litzaigukeen exekuzioa izan, baina hala ere, horien inguruan hausnartzeko eta ekarpenak egiteko bidea dagoela pentsatzen dugu, bidea egin dezakegula pentsatzen dugu, eta kritika hutsean geratzearekin ez duenez balio, arazoa konpontzen saiatu gara, gure ekarpenak eginez. Eta ezin dute esan gabe utzi ere, beste urteetan, egin ditugun ekarpen batzuk aurtengo aurrekontutan jasoak ere ikusi ditugula. Lehen aipatu dudan, jubilatuen, diru laguntza aurten handitu da, bestetik ere bai, edukiontzien o zaborrontzien irisgarritasunaren proposamena beste urteetan egindako, zuzenketa izan da, gazteen osasun mentalaren eta adikzioen inguruko diagnostikoa ere behin baino gehiagotan proposatu dugu, eta, aurtengo aurrekontuan aurkitzeak poza sortzen digu, ez? Ez gaudelako hain urruti, gobernu taldeak proposatzen duen proposamenetik, eta, bide zuzenean goazela ere adierazten digutelako. Eta bestetik, hitzaldiarekin bukatu aurretik argi eta garbi adierazi nahi dugu, kasu honetan, erdibideko adostasun horretara iristearen helburu nagusia da, herritarren lehentasunak erdigunean jarri nahi izan ditugulako, eta, gure egoko politikoa alde batera utzi nahi izan dugu, ez? Bestela galtzaile nagusiak errenteriarrak izango litzatekeelako. Oposizioan gaude bai, argi geratu da gaurko erabakia eta gero, gobernu taldean, EH Bildu eta Podemosek osatzen duten gobernu taldean eragina izan dezakegula oposiziotik ere bai. Eta gu ez gara politikerietan ibiliko, ez garelako horrelakoak, ez Errenterian, ez Gipuzkoan, ez Euskadin, ez Madrilen, eta gure politika eraikitzailea eta arduratsua egiteko modu leialari eutsiko diogu. Oposizioan egon edo ez egon. Besterik gabe, proposamen honek ulertzen dugu, zerbaitetan hobetuko duela aurrekontua, eta hemendik aurrera, bide luze badago egiteko, gaur aurrekontuak onartu besterik ez direlako egiten, orain gauzatu beharra dago, eta bertan jarriko dugu fokua. Hori izango delako guretzako garrantzitsua, aurrekontuak, jasotzen duena egitea, garatzea, eta herritarrek fruitua jasotzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Eli. Alderdi Sozialistaren txanda. Yo me voy a remitir a mi anterior intervención. Creo que nuestra posición ha quedado bastante clara en la explicación que hemos dado de la enmienda a la totalidad. Sí que algunos apuntes me gustaría hacer. Yo me ha faltado un poquito de autocrítica por parte de las personas que han hablado del gobierno. Es decir, En un proceso de aprobación de un presupuesto, cuando un partido, un grupo municipal presenta unas preguntas y se le contesta no sé cuántos días, 12 días después, 3 días después de que haya pasado el plazo de que se había puesto para hacer propuestas, a 2 días de la comisión de organización donde se aprueba el dictamen del presupuesto, pues venir a decir aquí que todo se ha hecho bien y que ha habido una voluntad de pues no sé, yo creo que sin intención de hacer ningún tipo de sangre, a mí me hubiera gustado un pelín de autocrítica, un pelín, aunque sea decir, oye, pues hay alguna cosa que no se ha hecho bien, porque al final parece que estamos contraponiendo relatos de alguna manera y, es decir, lo que ha pasado es lo que ha pasado. Y podemos igual debatir si luego se podría haber hecho otras cosas, ¿no? Pero, es decir, es objetivo que a este grupo no se le ha tratado bien en esta aprobación presupuestaria y que esto no puede volver a pasar. Más que nada porque tenemos el deber de cumplir unos mínimos democráticos. Luego ya llegaremos a acuerdos o no, o tendremos posiciones o no. Pero bueno, yo creo que lo mínimo es tener un poco de humildad y a mí me hubiera gustado un poquito más de autocrítica. En cuanto a las enmiendas, nosotros pues, no vamos a apoyar ninguna de las enmiendas porque nuestra apuesta es clara, ya la he dicho antes con la enmienda a la totalidad, pero sí que hay algunos detalles que me gustaría comentar sobre la enmienda transaccionada. No tanto de lo que se ha comentado, que es lo positivo, lo que se aprueba, sino de lo que se deja de hacer, porque al final una enmienda requiere de unos aumentos, pero también requiere de unas disminuciones. Y se reducen, ya tendremos tiempo de debatirlo, ¿no?, en los próximos meses, ¿eh? Porque esto al final el presupuesto se aprueba hoy, pero luego tendremos tiempo de debatir ejecuciones y de debatir cómo se aprueban las partidas, pero reducir las aportaciones a la Mancomunidad de San Marcos, pues o estaban infladas o es que vamos a dejar de cumplir los compromisos con la Mancomunidad de San Marcos. Una de esas dos. Yo creo que estaban infladas, digo yo, si no, no creo que el Gobierno o que el Ayuntamiento vaya a incumplir las obligaciones que tenemos con la Mancomunidad. Lo de las pistas de pádel es una cosa sorprendente, porque en los últimos años era algo que no se podía hacer. Porque igual que el grupo nacionalista, nosotros también lo hemos propuesto en diferentes años y era algo que era imposible, porque no se podía hacer. Ahora se va a hacer. Bueno, tendremos tiempo de debatirlo. Reducciones en la partida del Parque de Arramendi, reducciones otra vez sobre la aportación a San Marcos, reducciones sobre las ayudas de emancipación. Bueno, el agua, yo no sé si vamos a dejar de pagar el agua. Landa garapeneko diru laguntzak, inversiones en el ecosistema económico local, la aportación a Bemendi, estudios de proyectos y cartografía. Bueno, es curioso porque al final, cuando haces un análisis del presupuesto, pues yo diría que son partidas que no te planteas reducir porque estaríamos dejando de hacer compromisos. Pero bueno, dicho esto, lo que decía antes, tendremos tiempo de debatir sobre cómo se va ejecutando el presupuesto, pero no podía dejar de decir unas cosas que nos han sorprendido de esta enmienda transaccionada. Eskerrik asko, Isak, Ogasuneko zinegotziaren txanda. Bai, bueno, yo sí quería hacer también alguna matización un poco a los temas que han salido aquí. Bueno, sobre todo un poco por lo que acabas de comentar ahora, Isaac. Bueno, yo creo que eso es un hecho objetivo que ha habido un error. Sí, ha habido un error. Las preguntas que emitisteis el 6 de noviembre, que emitiste en el registro, no nos llegaron. Pero bueno, también hay que decir que en cuanto las recibimos, os lo comunicamos y de alguna manera también intentamos dar una respuesta lo más rápido posible. E incluso también todavía estoy esperando que me contestéis, porque os dijimos, oye, ¿hasta cuándo nos podéis responder? Nosotros hemos estado abiertos hasta ahora mismo a escuchar alguna propuesta, que por cierto, y me voy con esa pena, todavía no he escuchado ninguna propuesta todavía por vuestra parte, porque bueno, siempre que hay propuestas y hay voluntad, pues se pueden llevar a acuerdos o por lo menos a hacer caminos, estemos más o menos de acuerdo con lo que se plantea. En relación un poco a lo que comentaba también el Partido Popular, pues bueno, no me queda muy claro exactamente cuál es la propuesta y bueno, yo creo que también a veces a nosotros se nos exige hacer las cosas extremadamente bien y bueno, no sé, la propuesta que hemos recibido de alguna manera, pues nos quedamos un poco igual, ¿no? O sea, de alguna manera yo creo que no cumple unos mínimos como para poder ver un poco hacia dónde queréis ir, pero bueno, de alguna manera, independientemente de que lo que se vote aquí, porque bueno, entiendo que se ha transaccionado, sí que es verdad que bueno, hay un informe de la interventora al que quiero hacer referencia, en el que se puede incurrir a cierta inestabilidad presupuestaria. Y un poco por ir acabando, sí que quiero agradecer al PNV la actitud que ha tenido durante este proceso y bueno, la voluntad mostrada para llegar a acuerdos. Bueno, yo creo que de alguna manera se ha mejorado la propuesta inicial y bueno, yo sí me quedo con eso, porque cuando, y digo, insisto, cuando hay propuestas y voluntades para llegar a acuerdos se consiguen resultados mucho más enriquecedores y mucho más interesantes para todos y todas y también para la ciudadanía, como no. Y bueno, nuestra voluntad será seguir trabajando de manera constructiva para que así sea. Y por mi parte, pues nada más que añadir. Nik pare bat aipamen pixka bat amaitzeko erronda hau, alde batetik aipatu delako, Eta, bueno, aipatu dira bi gauza uste dudanak datuekin, bueno, pues nolabait kontrastatu beharrekoak direnak. Alde batetik erreferentzia egin zaio agintaldirako planari eta gure aldetik edo gobernu taldearen aldetik ez betetzeari, inkunplimiento, ez, aipatu da eta ez betetzeari buruz hitz egin da. Bueno, nik ez dakit nora begira zaudeten, aurrekontua irakurtzen dezutenean edo urtez urteko nolabait kudeaketa planak lantzen ditugunean, baina uste dut inportantea dela jakitea ja dagoeneko 2024ko kudeaketa planak jasotzen dituela agintaldirako proiektuetatik 82%. Alegia, horrekin esan nahi dudana da agintaldi planean jasotako proiektuen 82% ja 2024ko kudeaketa planean jasota daudela, eta gainera kudeaketa plan horren garapen maila oso altua dela. Ia 80koa aurreikusitako martxan doa zela, bai, 80%, proiektuen 80ak, beraz, aipatzen dezutenean, ez, eske ez zaigu informaziorik eman, ez, zein dan, aurrekontuan, aurreikusita dagoen horretatik zer dan agintaldi planean jasota dagoena, bueno, da bi dokumentuak hartu, erkatu eta datu horiek ikustea, bai. Eta uste dut inportantea dela, gu erabat konprometituta gaude agintaldi planarekin, gure bide orria da, ez daukagu besterik, ez daukagu beste bide orririk, hori da gure bide orria, eta garatzen ari garen politikak irmoki konprometituta daude agintaldi planaren, betetzearekin. Besteak beste agintaldi plana gurea delako, gobernu talde honena delako, bai. Eta gero bestetik informazio faltari egin zaio erreferentzia, eta bueno, aipatu duzu, ez, bi aukera bakarrik ikusten dituzula informazio falta horren aurrean, edo borondate falta, edo desorganizazioa, eta aipatu duzu baita autokritika falta. Nik uste dut ere badagoela zintzotasun falta bat kritika hori egiten danean. Ze autokritika, esan nahi dut, onartzea, zuen emendakinen edo barkatu informazio eskaeraren, bueno, kudeaketa horretan akatsa egin genuela onartuta dago. Hori esanda dago. Beraz, autokritika da onartzea akatsa egin dugula, bai? Baina gauza bat esango dizuet. Urte hasi zanetik 40 informazio eskaera egin dituzue. 40. Eta gure tonika orokor, asko dira, Eta gure tonika orokorra da gure obligazioari erantzunez informazio eskaera horiei erantzutea. Eta horrela egiten dugu. Eta gertatu da aurrekontuen lanketaren prozesu honetan zuen informazio eskaera bat, traspapelatu egin dela. Eta noski hori onartzen dugu akats bezala, baino akats hori onartu eta guri leporatzea edo erantzuteko borondate falta edo desorganizazioa, iruditzen zait dala, gauzak bere onetik ateratzea eta proiektatu nahi izatea irudi bat, benetan errealitatearekin bat ez datorrena. Eta horregatik esaten dut, guri autokritika, leporatzen diguzue, baina nik esango nizueke zuei asmo txarra ere badagoela egin duzuen irakurketa horretan, eta ez dala bidezkoa esango nuke. Eta hau esan da, egia esan, nik ere gustora, ezagutuko nukeen zuen aurrekontu proposamen alternatiboa, ze pena horrekin geratzen gara, ez ezagutzekoa. Eta bestetik, uste dute saiatu garela. alderdi guztien ekarpenak kontutan hartzen, horren adierazgarri, EAJ-rekin lortutako akordioa. Zintzoki uste dut, gobernuaz harago adostasunak lortzeko gai garenean, egiten ditugun politika publikoak sendoagoak direla, eta zentzu horretan, lankidetzazko bidea eskertzen dut. Uste dut ona dela herriarentzat, esan den bezala, eta uste dut, bide horri eustea dagokigula eta ahalegin horretan saiatzen jarraitzea. Eta hau esanda, bozkatzera pasatuko gara. Hainbat bozka dauzkagu. Lehen plenoa hasi aurretik zerbait aipatu dugu, baina hasiko ginateke osoko zuzenketa bozkatuz, bai? Ondoren EAJ-ren hiru emendakinak, bozkatuko ditugu banan-banan. Ondoren, kontu hartzaileak zuk egindako proposamenetatik, PP-ko emendakinetatik bat jo du bozkagarritzat, eta bakar hori bozkatuko dugu. Ondoren transakzionala eta ondoren jatorrizkoa, bale? Hori litzateke bozken hurrenkera eta ia modu txukunean egiten ditugun gauzak. Osoko zuzenketarekin hasiko gara. Osoko zuzenketaren aldeko bozkak, 6 aldeko bozka, kontrako bozkak, 11 kontrako bozka, abstentzioak, 4 abstentzio, ez da onartzen. EAJ-ari dagozkion emendakinetan, lehendabizikoa litzateke zahartzaro aktiboa sustatzeko adal programa garatzea, aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 17 alde kontrako bozka, abstentzioak, abstentzio bat, ez da onartzen. Bigarren EAJ-ren emendakina da gazteen emantzipaziorako bideratutako udal baliabideen ebaluazio jarraitua, aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 17 kontrako bozka, abstentzioak, abstentzio bat, ez da onartua. Eta hirugarren emendakina litzateke teknologia berrien erabilera egokirako prebentzio eta sentsibilizaziorako kanpainak, aldeko bozkak, 3 aldeko bozka, kontrako bozkak, 17 kontrako bozka, abstentzioak, abstentzio bat, ez da onartua. PP-ren emendakinera goaz, izango litzatekeela 782.000 euroko, partida hori, ez da? Ez, 750.000 euroko partida hori da. Para la innovación de las instalaciones de los aerogeneradores en zonas urbanas, bai? Aldeko bozkak, bat, kontrako bozkak, 17, abstentzioak, 3. Ez da onartua. Jarraian transakzionalera goaz, aldeko bozkak, 14 aldeko bozka, kontrako bozkak, 6 kontrako bozka, abstentzioak, abstentzio bat, beraz onartuta geratzen da. Eta orain, azkenik jatorrizko aurrekontu proposamena bozkatzen dugu, aldeko bozkak, 11 aldeko bozka, kontrako bozkak, 6 kontrako bozka, abstentzioak, 4 abstentzio, beraz 2025eko udal aurrekontua onartuta geratzen da, transakzionatutakoa ere onartuta. Honekin zortzigarren puntura, bederatzigarren puntura goaz, oker ez baldin banago, galdera eskariena, eta ez, bai? Sí. Bueno, va al hilo de los presupuestos. Este año que viene, el día 5, ¿los niños tendrán su trozo de rosco? Gracias. Jasota geratzen da, Antonio. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta hurrengo plenora arte. Ai, barkatu. Barkatu. Perdona, ¿te puedes acercar al micrófono, presentarte? Sí. Ahora, ¿se me oye? Sí, sí, sí. Mira, mi nombre es José Antonio Lorenzo y yo vengo a decir, a ver si en los presupuestos se van a tener en cuenta la accesibilidad para una persona que va en silla de ruedas. Yo tengo un escrito abajo hecho con fotografías, un expediente abierto, que estoy esperando una respuesta de alguien y me dicen que es que estáis muy ocupados. Da igual Pepe que Juan. Vale. Mi padre va en silla de ruedas a la altura de la calle Jaizkibel, donde está la librería Yoli, y es Tan estrecha que o le lleva una persona o no pasa. Y en el otro lado están las baldosas rotas, para que se tenga en cuenta eso. Y otra cosa que quiero decir, el PSOE propuso el año pasado, o hace 2 años, un ascensor detrás del Jaizkibel 11, para que se tenga en cuenta. ¿Sí? No los dos ascensores que se han hecho en la calle Aita Donosti y en la calle Beraun. Ahí se puede subir tranquilamente. Sin embargo, subir una cuesta, una persona mayor, le cuesta. Quiero decir eso. Y otra cosa, ¿quiénes fueron ustedes los que fueron a Capella de Gaia? ¿Los qué? Del ayuntamiento. El equipo de gobierno, sí. ¿Y salieron bien contentos de cómo trabajaban? Si quieres, cerramos el pleno y si quieres te atiendo, ¿vale? No, porque os han engañado. Si me esperas, te atiendo, ¿vale? Vale. Lo he dicho, si me esperas, te atiendo, ¿vale? Venga, eskerrik asko.